Euskal Herriko txoko askotan zientzia usaintzen den egun hauetan, Orona Ideora ere gerturatu gara. Han kokatu baitu Mondragon Unibertsitateak bere zientzia astea. Aurtengoan leku berezi batera etorri gara, berrikuntzako ekosistema bat ematen da leku batera, edala Orona Ideo. Orona Ideon elkartzen dira ikerketa, ikerlan dakagu Orona enpresa bezala eta dakagu unibertsitatea, Mondragon Unibertsitatea gaude hemen, hiru elementuak elkartzen direlako berrikuntzaren elementu klabe bezala. Gaur dauzkagunak adibidez, 15 urte inguruko ikasleak dira, atzo eta eraino egon zirenak bebai, eta haueri bidia pixkat egisa zabaltzia da helburua, ikusi daixen, gaur egun erabiltzen dituzten gadget guzti horrek erabiltzen jarraitu ahal izateko baten batek garatu inberditula. Eta orduan horrekiko pitz hori edo ezagutza nahi hori piztu beharra dago. Eta eiken ikusten gerturatzen da bidea erakusteko. Lehendabiziko saiotxo bat antolatu dugu, non bideo bitartez aurkezpen bat egin dugun zeintzu gauden hemen ikusteko. Eta hortik aurrera, virtualki ikusuten hori fizikoki erakutsi nahi izan diegu, eta bisita ezberdinak antolatu ditugu, 3 zentruak ezagutu ditzaten, eta bukatzen dugu esperimentu batzuekin. Einez ikasten dalako, praktikotasun horren adierazgarri, eta hortan gainera gure ikasleekin kontatzen dugu esperimentu batzuk eiteko, zientziaren oinarrizko esperimentu batzuk. Ikasle gazte hauek hurbiltzeko nolabait zientzia hortara.